Epa lagunok hemen gaude bueltan Transport Fever gehiagorekin jada laugarren saioaz, hil txarto, uste dut. Bueno, sonalde hau orokorrean ikusten duzia nahiko positiboa dugu, kenduta janariaren kamioiak. Ziurazki ez dugulako produzitzen janari nahikoa, eta horrek supusako luke ekarri beharko genuela zereal gehiago. Bale. Baina, ezin dut asko zera gauza gehiago egin momentuz. Bere, saltu dezaket kamioi gehiago eta hor, baina, bueno, momentuz utziko dugu ondo daudela, eta sentatuko gara pizka bat gure beste herrian, bale? Busak ditugun beste herrian, bale? Hemendik. Hemendik bintzatu behar dugu nora edo zer egin. Adibidez, uteratik Komunal Viejora beste bus edo zeo zer gehiago jarri dezakegu. Gijón, Castellón de la Palma, Badalona araño, horrelako gauzak. Orduan, pentsatu aldugu adibidez itxasontzi bat jartzea. Claro, ez dakit oso rentable aterako den. Linea hau lerroa utzi dezakegu itxasontziak sartzeko, baina ez dakit oso rentaleak ateratzen diren. Orduan, hori pentsatuta uteratik ezin dugu beste inora eraman busak, beraz Gijonen Castellón de la Plana eramateko, klaro, beren izan litzateke bide bat, holan, plas. Baina ez teko posibilitate hori egiteko diru asko da, bale? Batzen ditu kontrolak hor. Hori, azten bagara hemen. Bale, azten da lehenik eta egin zubi bat egiten. Gero tunel bat eta zubi gehiago, bale? Osea, 5 milioi, bale? Nahiko gastu potentea da. Igual egin dezake goraren bat txikiagoa. Keba. Bestera orain diga, karo, bidea gehiago hartzen du. Orduan. Bale, atera da kamioi berri bat. Bale, primeran. Karo, gozten duzen ez hau kriston gastoa da. Orduan, kriston gasto saiesteko egin behar duguna da kriston buelta bat egon. Bale. Galdituko dugu momentu bat denbora eta hasiko gara orain. Hortik adibidez zeratik aldatu dute errepidea, kabroia. Bale, orain bai. Holan, epa. Hortik Bale, guztien duzunez gero eta desmonte edo terraplen gehiago egiten badugu, gero eta gasto handiagoa izango da. Orduan noberena da, pizkanaka joatea, eta alik eta diru ginen aurrestea. Komental. Bale. Kontuz gauza horiekin, desmonte asko da lata. Hor bat batean. Astiro, ez larritu, joan astiro egiten. Eta igual hemendik atera behar dugu, bueno, igual hemendik egin dezakegu. Horien izango letxatek igual hemen konektatu eta erabiltezala arte edo bale, egingo duguna izango da peskat hartu, bale eta hemendik hartu baino eta orain minitunel bat bueno, derutsua da baina, bale orain hau hobetu
Eta hemendik ateratzea, holan, adibidez. Holantxe. Oh, garestegi. Venga, hemendik. Holantxe. Eta honaino. Hartuko dugu hau hobetu, eta hobetu. Bueno, listo, errepidea eginda. Txarrena egin dugu ja da. Autobusena hemen dago, baina bueno. Berdin dago. Orain, hor dago geltoki bat, eta hemen egin behar dugu beste geltoki bat. Hemen egingo diogu beste bus estazio bat. Porque... A ver, oberen izango litzateke hemendik egotea. Ba, eske hor pillo, hortxe. A ver, hor ezin dugu. Horrek dilerata eta... A ver, hemendik. Hemen hobeto. Vale, hau hor. Eta... Kotxerak. Kotxerak igual bestaldean. Hortxe. Vale, eta orain linea berria. Egin behar dugu. Nondituko dana. Castellón de la Plana. Gijón. Castellón Plana, Gijón. Vale. Y agregar parada. Hau. Eta hau. Eta listo, kenduko dugu. Eta hartuko ditugu bus berriak. Beitu, autobus berriak atera dira baita ere, hauek. 17. Haueko behabok dira, txo. Kolorea badibidez hartuko ditugu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, eta bost inguru, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, eta bost. Venga. Hortxe. Eta martxa emango diogu. Kriston buelta da, baina obrena da momentuz, dirua lortu arte hemen, mosketa plaf, horizontal bat lortu arte. Gero, itxasontziarena, ideia hona da, baina, ez dakit oso ondo nolai, porque ez badu dirudik ematen, bueno, kenduta esakigu. Orduan, zure aski hemen, horita garatzen delako itxasontzi bat hor bi horiek lotzen, hemen pizkat potentea egiten itxasontzia. Vale, venga, saiatuko gara egiten. Saiatuko da izan marmioitik ez pasatzen, Vale, itxasontziena, pasajeroena, bai, hartuko diogu, jarriko diogu momentuz bat. Eta gero, aurrerago, onditu behar badugu, ondituko dugu. Lepideko ditago hau. Hora. Hau behar dugu. Hortxe. Men bat. Ikutertzen izan, igual onago sartuta hobeto. Agara, gero rapidea egiteko. Zoin,
Este izan dira joan. Muy fuera de aguas navegables. Epa, ez. Hau. Vale. Vale. Zeratu ez du errekitzen. Vale, orain bai. Hortxe. Tartuko dugu hau. Hortxe. Moa mio. Zelako gastua. Eta beste hau hementik. Ia litzateke dau bide justoa, espetxa. Hortxe, eta bidea egitea hor. Eta orain behar dugu itsasontzien zera. Hau. Hortxe. Vale. Eta orain da gauza berbera. Linea berri bat sortu. Utera Colmenar Viejo. Mendik. Ona. Utera Colmenar Viejo. Epa, mandian maiuskoletara, baina berdin dago. Hortz. Eta orain guazen itxasontzietara. Comprar barcos. Pasajeros. Deko hau eta hau. Hartuko dugu hau. Bale, hartuko dugu momentuz itxasontzi hau deitzen dala, nola deitzen da. Frontenak. Hartuko ditugu pare bat. Hortxe. Eta kaina emango diogu. Ikusteko nola ikusten den gure itxasontziak. Zer dago lehenengo ateratzen. Ea sortu deko itxasontziekin, Porque ez du zonalde oso potente hartzen, baina bueno. Baita ere egin nahi diote herri honi, egin behar diogu, uterari, trenbia bat. Dana lortzeko. Dana lotzeko. Eta zurazki horrekin bai hasiko dela, zurazki momentu gehiago lortzen. Kolmendarreko zonalde hobeago bat hartzen du, baina bueno. Horretzen da gure lehenengo itxasontzia. Oso polita da, itxasontziaren kamara. Oso bikaina da. Eta bai, se gasta un par directamente a la... Oso super errealista. ¡Pum! Accidente egon da. Piskat geldoak dira oraineko eta 20 kilometro orduko garria dura, piskat gehiago. Nola dagoen simulatuta baita ere ondo polita itxasontzelen balanzioa uran. Baita ere efektu hori txapo. Tonto denteitzo, tonto politak. Denteitzo, tonto politak. Horain da itxarotea pizka batea momentuz, ja lortzen dugun dirua, eta bugatu egin dira linien koloreak berriz ere. Jorenik busak ateratzen dira hortik. Entzunez pasajeroak badoaz, agertzen hemendik. Hemen momentuz 0. Eta hemen momentuz 0 baita ere.
Hor, pazientzia, itxasontxekin eta atlenekin eta guzti hori pazientzia. Onda, abiadura, limitea. Gota 6. Bueno, eskatxo bat geldo, baina, bueno, dagoena da, momentuz. Hemen, bai edo bai, tlenbidea sartu behar dugu, pizkat, mugimendu emateko herriari. Herrian zehar. Baina lase, pazientzia. Zer hemen, onaino tenba sartuko dugu hemendik, aldugunean, uteratik, onaino. Eta hemendik baita ere hasi behar gara bizkat bus bat edo sartzen. Eta ona, hiru herri hauen artean. Nadie a la espera. Bueno, lasai, pazientzia behar da. Bai gustatzen nola magiko egiten duten, plop, bulta. Ezein asko gustatzen egiten animazio bat hor, pum, una vuelta ematen zuen hor, fas, eta listo. Egiten dugu hor vuelta magikoa. Baina, bueno. Gustu duzunez orokorrean nahiko positibo, dana, dirua, adolestan duen dirua nahiko ondo goaz. Horiona da, pizkat kredituak entzeko eta bar. Eta ja, urrengo saioan egingo dugu herri honen trenbia, bale? Urteen arazoak ez ikuanten izun bitartean, hor trenbiak hasiko gara sartzen, eta gero, hasiko gara pentsatzen bizkatzoa nola behar bada utera eta Mieres nola lotu. Ja da, pizkanaka tren hobeagoak hartzen hasi dirilako, eta hobeagoak eta arinagoak. Jo, benetan egitzen da itxasontzi berri bat. A ver, comprar barcos, esen izango pasajero, no está? Bai, jodete. Bueno, ez da, bai pasajero gehiago, baina, bueno, azken finean ez dauka... Bale, Castellón de la Planakoa badua pizkanaka jende gehiago agertzen. Kredituak entzen goaz. Ondo gauza, bade? Nik para minutu ditugu gragatzeko. Gero, hori, urrengo latxe zengo damen trenbidea sartu. Eta trenbia. Eta gero, hemendik zehozer egiten hasi. Bale, hiru herrien hauen artean zurazki busak sartzen. Eta, zer izango da ulengo plana. Igual busa hemendik ona sartu daiteke baita ere. Eta hemendik ona. Hemendik ona, peskatu urkon. Ja esan da gero Matarotik ona ere lotu daiteke. Bueno, gero be, kamioi hauek aldatu beharko ditugu. Aldatzen ditugunean ja... Min produkzio gehiago ziko gara izaten, porque berez ez dauka produkzio asko. Ez dauka produkzio asko esaiolako heltzen behar duen janaria. Baina, bueno. Hemen ja, pasajeroak hasi dira gazen. Ondo, hori hona da. Eskarrentalitatea lortzen hasiko gara. Gutxienez. No, diru irabazten bitu. Hemen ja baita ere hasi da ona eraikitzen eta horri guretzako primerako izango da.
ondo. Ikusten nola bizkata ziren pazientzia zen barda itxasontxekin eta trenekin eta guzti honekin. Eta trenbia, bueno, trenbia ez du ematen hor diru asko, baina dirua baino gehiago zerbitzuagatik da. Zerbitzu oso egoki bat ematen du, bale, hemen, herrian zehar, jendea mugitzen du eta laguntzen du jendea alde batera eta bestera joatea herri barruan. Landare nahiko ondo doa janariaren aldetik, Gazin bat hartzen duen horren mokoan sortzi, bueno. Ez doa txarto. Ez doa bat ere txarto koskau. Ego zatxo hau. Horrek urteko gastoak kenduta. 51.000 positibo. Hor justo goaz. Claro. Itxasontziak, bueno, gastu potentea dira, baina, bueno, nahiko ondo doa. Bagoaz gutxenez mantentzen. Pizkanaka. Badoi hartuko dituela jende nahikotxo. Behikulo berria, hor jode, mugiko horrata dana. Paretlen berri bat. Bitu hemen jasi dira onditzen. Amabirekin diru kantitate polita. Nero haue, Tomasei, eta haue, alentxertan amabi. Tamen ja besterako ja badago norbait. Pizkanaka badoa. Bituz, bi pedazo eraikin. Eta autobusen linea hobe, badoa pizkanaka. Bestire gabe, hemendik mostea nik uste dut tokatzen zaigula, momentuz. Igual hau elzera itxarongo dut, ikusteko zenbat ematen digun, 12 pertson itxasontzi batetan. Porque ja bidai erdian dagoelako. Zergatik, joko. Zaino lasko falta ja da, hemen bat, pertsonatxo bat ekogu. Gero zure askitlen bidea esatzen dugunean, hemendik fijo, geldiune bat egingo dugula, hemendik gero hona joateko, interesatzen zaigulako. Interes guztia dugulako. Oitu ze kotxezito man majo. Bakarrik doa, hau badago iaia. Desmonte bikaina dago, Hor dago ibaia sartuta... Ondo sartuta, baia. Amabi, badago iaia, ala, benga hor, fum! Toa pasako. Zenbat diru ematen digun. Hor paratzen danean. Hogeita bat mila. Bueno, oza, pus guzti. Hogeita bat mila dira amabi. Amabi zati, oza, hogeita mila zati amabi dira, ez dira altzen. 2.000 era, dira mila eta piku. Oza, eta mila inguru. Bueno, ez dago txarto, dirutxo bat da. Ez dago txarto. Bueno, besterik gabe hemendik ikusten joango gara, bale? Espero zuen gustuko izatea, gustuko izan zuen, zaindu eta horrengora tela agur.